Fishinga edo zibererasoa, horiexek dira leku publikoetan eskaintzen den doako wifia erabiltzaren arrisku nagusiak. Opor garaian eraso horiek gora egiten dute, kasik edonon erabil daiteke. Tabernetan, aireportun edo autobus geltokitan edo tren geltokitan. En las piscinas, en lo de los centros cívicos y todo eso, sí. Adituek ordea arretaz erabiltzeko gomendio egiten dute. Segura da, ezagutu egiten badugu, benetan sartzen garen wifia, hotelekoa edo aireportukoa dala. Nunca lo utilizaría. Post elektronikoan edo sare sozialetan wifi irekiaren bitartez ez litzateke konektatuko korronz, darabiltzun gailuaren kontrolik ez duzulako. Baina arago jotzen du. No. Korronzek uste du ez direla erabat seguruak. Erasoak saiesteko aukera bakarra, zifratuta dauden konexioetan ibiltzea, domeinuan giltzarrapoa duten webgunetan sartzea edota VPN konexio mota kontratatzea direla diote. Erabiltzaile gehienek ordea ez dituzte hartzen kontuan gomendi horiek. Eskaino izen nahi, oza, nahi hasi pentsaten ba, wifi zen, wifi zera biltzek zerako eraginek alda usen nokin. Nik ez nahi pentsatzen horreta ez. Ez hori indik ez dut izan problemarik. Ez dut nioz pentsatzen. Elburua mugikorreko datu konexioak aurreztea da. Sin maz, ba, aurrezteko moduen, ba, bero hori erabiltzot. Interneta azkagago jutea. Arriskua hortaz, erabileran dago.